Kaixo, askotan esan izan dugu gurean aldaketa klimatikoa bertan dela, errealitate bat dela dagoeneko, eta askotan egin diogu gure buruari galdera hau. Zer egin daiteke larrialdi klimatikoari eta haren ondorioei aurre egiteko? Gaur, erantzunak emango dizkizuegu. Edozein arazoren aurrean bi estrategia har daitezke. Bat, arazoa konpontzea edo arazoaren kalteak arintzen saiatzea, eta bi, kalteak saiestu ezin direnean, kalteen ondorioetara egokitzea. Eta horixe ari da gertatzen aldaketa klimatikoarekin. Gaurko saioan bi jarrera edo estrategia horiek aplikatzen ari diren proiektuak erakutsiko dizkizuegu. Adibidez, uholdeen eragina arintzeko bakion aplikatu duten irtenbide bat. Txakolinaren produkzio kateak klima aldaketari nola eragiten dion aztertu duen ekimen bat. Inausketa garaia aldatzeak mahastiak baldintza klimatiko berrietara egokitzen lagunduko duen, ikertu duen lan bat. Edo nola eta zertan aldatu beharko luketen gure hiriek larrialdi klimatikoan ere bizigarriak izaten segi dezaten. Has gaitezen! Klima aldaketaren eragina edonon pairatzen ari garen honetan, Euskal Herriko hiri eta herri askotan neurriak hartzen ari dira, haren ondorioei aurregin edo aurrea hartzeko. BRTA Aliantzako Teknalia Zentro Teknologikoan egoera posibletako arriskuak aztertzen dituzte eta irtenbideak proposatu. Adriana Agirre, klima aldaketaren egokitzapen saileko ikertzaileak azalduko dizkigu ikerketaren emaitzak. Kaixo Adriana. Kaixo. Azken aldean klima aldaketari buruz hitz egiten denean, beti irtetzen dira kontzeptu hauek. Arindu eta egokitu. Hirien kasuan zer egin beharko genuke? Arintzeko neurriak hartu, ala ondorio kaltegarri horietara egokitu. Bai, esan dezun bezala, klima aldaketari buruz hitz egiten dugunean, bi estrategia nabarmendu daitezke. Alde batetik daukagu klima aldaketaren arintzea, non helburua da berotegi efektuko gasen isuriak murriztea, eta gero baita ere daukagu klima aldaketaren egokitzapena. Klima aldaketari egokitzea da ondorioei edo efektuei arreta hartzea eta neurriak ezartzea ondorio horiek borrokatzeko edo saiatzen ez gertatzea. Hau Bilbo da, ez da? Bai, hau Bilbo da. Mapa ikusten dut, mapa gorri-gorria. Zuek ikertu egin duzue zehatz zer eragin eta ze kalte izaten ari den aldaketa klimatikoa Bilbon, hirian, ez da zer aurkitu duzue? Bai, alde batetik lan gehien egiten dugu bere boladekin eta estres termikoarekin eta konfort termikoarekin orain eta baita ere etorkizunean. Hau da, klima aldaketaren eszenarioetan edo etorkizunean gertatuko den. Horrekin jakin dezakegu zeintzuk izango diran problematikak oraingoak eta etorkizunekoak, eta horrekin jakin dezakegu nola sistemak eta nola pertsonak konfort termiko horren kanpotik egin daitezkeen edo ez. Egokitu. Hori da. Mapa gorri hori zer da, gaur egungoa, etorkizunekoa? Hau etorkizunekoa dela, bai. Gorri-gorria, ez da? Eta hau kale bat da, ez da? Hau Maria Diaz de Haro kalea da, bai. Hemen ikusten dira kolorez berdinak. Ez da, ja, gorritik
hau gorri-gorria, eszenatoki oso txarra litzateke etorkizunekoa, baina berdea ere bai, ezta? Zuek informazioa bildu, jaso duzuen informazioaren arabera, ekintzak proposatzen dizkiozue administrazioei, kasu honetan Bilboko udalari, ezta? Bai, alde batetik egiten duguna da mikroeskala modelizatu, eta horrekin jakin dezakeguna da gaur egun ze gertatzen den kale horretan, dauden neurriekin eta nola funtzionatzen duenarekin, eta diseinu berriarekin nolako, hau da, egokitzapen neurriak jartzerakoan nolako aldaketa egongo den. Baina hori baita ere etorkizuneko klimarekin egin daiteke. Hau da, proiektzio klimatikoekin hori kontuan hartu jakin dezakegu zerbait egiten baldin badegu edo ez baldin badegu ezer egiten nolako aldaketa izan dezakegun. Neurri ekosistemikoak edo neurri berdeak jartzerakoan nola hobetzen den kalea orain eta etorkizunean. Neurri berde horiek zeintzuk dira? Alde batetik da neurri fisikoak, eta neurri fisiko horiek normalean izan daitezke edo azpiegitura grisekoak, edo baita ere azpiegitura ekologikoagoak, naturan oinarritutakoak, berdeak, urdinak eta natura imitatzen duten neurriak. Baita ere, neurri fisikoetan teknologiarekin zerikusia daukaten neurriak daude. Alarmak, adibidez, bere bola den alarmak neurri teknologiko bat da, edo biki digitalak baita ere beste neurri teknologiko bat da. Gero, dauzkagu neurri instituzionalak. Neurri instituzionalak zerikusia dute araudiarekin eta legediarekin. Hori kontuan izanik, adibidez, Bilboko hiri antolamendu plan orokorrean, errekomendazioak edo xehetasun estudioak edo azterketak egin daitezke apua hobetzeko. Eta gero dauzkagu neurri sozialak. Neurri sozialak normalean zerikusia dute nola biztanleria ikasi dezakeen klima aldaketari buruz. Eta orduan informazioa, sentsibilizazioa, herritar batzordeak, holako neurriak dira. Eta horri guztiari esker, gorritik berderako aldaketa lortuko da, etorkizunean. Hori da ideia, ezta? Bueno, ideia da, gure etorkizunetan hiri berdeagoak behar ditugula. Zergatik zen, neurri ekosistemikoak ematen digutena da funtzionalitate anitzak. Orduan, klima aldaketari buruz hitz egiten dugunean, ziurgabetasunaren aurrean, neurri ekosistemikoak eta naturan oinarritutako soluzioak hautatzen baldin baditugu, multifuntzionalitate horrek hainbat mehatxuetara erantzun dezake. Hau da, zuhaitz bat adibidez, itzala ematen dizu, baina baita ere karbonoa sekuestratzen du, orduan arintzeari kontributatzen du, eta beste alde batetik, euria egiten duenean hartu dezake euria eta ez izan hainbeste euri uholdeak, eta orduan funtzionalitatean hitz hauek ziurgabetasunaren aurrean erantzun onak dira. Beraz, agian hori da bidea, ez da, egokitu eta arindu aldi berean. Bai, baina baita ere kontuan izan behar dugu olako proposamenak egiten ditugunean eraginkortasuna neurtu behar dugula. Hau da, zein eraginkorrak diren implementatzen ditugun neurriak. Neurriak, ez da, ia berdea mapan nagusitzen den. Hori da, eta jartzen baldin dugu berdea eta analizi horiek, eraginkortasun analizi horiek, ematen baldin badizkigute erantzun ona baldin badago, orduan implementatu dezakegu. Eta baita ere, diseinua optimizatu dezakegu. Hemen edo hor jarri, han edo hemen behan. Eta horrekin diseinua prozesua asko betzen dugu. Hori kalean ikusiko dugu, erakutsiko dugu dizu. Bai, hori da. Ozen kalera. Bale. Zergatik ekarri gaituzu toki honetara? Bueno, lehen ikusi dugun bezala, mapa termiko gorri horretan, abando da puntu kritikoetariko bat bere boladen eta estriz termikoaren aurrean. Eta zer gertatuko da hemen? Bueno, puntu hau area
edo hiri zentro metropolitano bat da. Hau da, daukazu trafikoa, baina baita ere daukazu intermodalitate oso handia. Zer gertatzen da, dauzkagula azpiegitura mordoa, gero gaina daukagu hiria oso densoa eta morfologia urbana oso estua da, eta beste alde batetik ez daukagu ja landareriarik. Baina hori guztia esan duzun hori guztia aldatu egingo da, ezta? Epe motzean edo laburrean. Gogoratu dezagun abiadura handiko trena iritsiko da ona bertara, ezta? Bai, azpiegitura hauek estaltzen direnean daukagu birnaturalizaziorako oportunitate oso handia. Aukera ona. Bai, zeren espazio honek, espazio publikoaren ikuspuntutik, zentralitate handia dauka, baina ez baldin baditugu neurri ekosistemikoak eta naturan oinarritutako soluzioak ezartzen, beroagoa oraindik izan daiteke etorkizun batean. Orduan, egin behar dena edo egin beharko litzatekeena da, neurri ekosistemikoak gehienez potentziatu bere efektibitatea lortzeko. Lanak hasten direnean udaletxeak kontuan har ditzala neurri horiek guztiak hoberantz egiteko, ezta? Eta kontuan hartuko ditu udaletxeak zuek egindako proposamenak. Oraindik ez dago definitua zen neurri adieraziko diren edo zen neurri zehazki egingo diren oraindik definizio prozesuan dago, baina bai da garrantzitsua neurri ekosistemikoak eta naturan oinarritutazko neurria jartzea egokitzapenaren aldetik multifuntzionalitatea ematen dutelako, biodibertsitatea, hainbat mehatxuaren aurka borrokatzen dutelako edo mehatxuako betza dituztelako, baina baita ere arintzearen aldetik karbonoa sekuestratzen dutelako. Gure lanak eta beraiek baita ere proposatu dutena da leku batzuetan estudio edo azterketa xeheak egitea, xehetasunak azterketak egitea, eta hori gertatuko da abandon eta hiriko beste leku batzuetan transformatuko diela etorkizunean. Beraz, datorzen urtetan hau aldatu egingo da, hurrengo geldialdia Zorrozan, ez da? Hori da. Uholden aurka zer neurri hartuko diren azalduko dugu, oraintxe bertan. Bueno, joango gara berriz ere? Bai, goazen. Adriana, kasu honetan, arazo edo konpondu beharreko erronka ez da beroa. Hemen kasu honetan ura da, ez da? Bai, area honetan eta baita ere beste Bilboko leku batzuetan mehatxu nabarmena uholdeak dira. Itsasadarraren ibaiaren uholdeak. Eta non gaude, oraintxe bertan? Oraintxe bertan gaude Punta Zorrozan, eta hemen espero da izango dela transformazio gune bat baita ere hiriarentzako. Izan ere, ibaia dugu hor, eta hori da Kadagua ibaia esan duzu, bai, han daukagu Kadagua ibaia, eta gero beste aldean daukagu Nerbioi ibaia. Eta hemen bidegurutzean gaude, bi ibairen artean, eta horregatik da uholdeak izateko toki kritikoa, esango dugu, ez da? Bai, motibo bat da, baina baita ere, ura oso harro gesten delako Kadaguaren ibaiaren aldetik, eta gero noski iristen denean itsasadarrera, Nervioiera, orduan uholdeak oraindik gehiago. Eta uholdeak geroz eta bortitzagoak izango dira, aldaketa klimatikoaren ondorioz, zer ekintza egiteko asmoa edo plana dago hemen? Hemen egingo dira, esan dugun bezala, bizio ekosistemikoaren aldetik aplikatuko dira neurriak, eta horiek izango dira naturan oinarritutako soluzioak, non drenaje sistema iraunkorrak ezarriko diren, eta horiek emate dituzte adibidez onurak estres termikoaren aldetik, baina baita ere euriaren aldetik, eta gero baita ere egingo dena da ibaiaren ertzean birnaturalizazio handi bat, ez? Bertako landaredia edo ibai ertzetako landaregia sustatu. Hori da, landareria sustatu eta hobeto adekuatu uholdeak ez izateko hain bortitza. Hain kaltegarriak ez da, orain hasi behar da neurriak hartzen, aurreikuspenak, bete daitezen aurreikuspen onak, ez da? Bai, Euskadi osoan
orain arte egin dira diagnostiko asko aztertu da klima aldaketaren egokitzapenaren beharrak, eta orain behar duguna da, udalek benetan neurri horiek aplikatzea. Neurrien aldetik, beti ulertu behar dugu grisak diren edo azpiegitura grisak diren behar denean jartzea eta ekosistemikoak ahal denean. Horixe da, planetatik ekintzetara pasatzea. Esango da. Nugu, ez da? Bai. Oso ondo Adriana, eskerrik asko. Zuri. Horrelako irudiak ohikoak zaizkie bakioztarrei. Euria gogotik ari duenean, kezka handiz begiratzen diote herria zeharkatzen duen Estepona ibaiari. Izan ere, urek gora egiten dute eta lehenago bere ziren eremuak berreskuratzen dituzte. Klima aldaketaren ondorioz, uholdeen dimentsioa eta maiztasuna handitu egingo direla aurre ikusten da, eta egoera berri horri egokitzeko asmoz, Urban Klima proiektua abiatu dute Bakion, eta baita beste hiri eta herri askotan ere. Proiektu hau aldaketa klimatikora egokitzeko sortutako proiektua da, eta harren helburu garrantzitsuena edo helburu orokorra Euskadin trantsizio energetikoa eta klimatikoa bultzatzea edo sustatzea, eta baita ere lurraldearen erresilientzia handitzea. Europan esaten duten bezalaxe, artestarboen bitartez eta uholdeen arriskua kudeatzeko, nagusitu izan direla neurri estrukturalak, hori hamarkadetan. Orain begiratu beharko genituzke estrukturalak ez diren bestelako neurriak. Esate baterako hemengo adibide aparta da, esanez, bueltatuko diogu errekari eta padurari bere eremua. Bakion duten uholde arriskua gutxitzeko, naturan oinarritutako neurriak hartuko dituzte. Estepona ibaiaren kasuan, bere ibilbidean zituen ekosistemak leheneratzen saiatuko dira eremua zabalduz. Lehen dabizi lortu nahi duguna da, ibaiaren dinamika lehengoratzea, errekuperatzea. Eta bestaletik uholdegarritasun arriskua jaistea. Hori egiten du hemen dauden leku honetan ezegunea berriz bihurtuz, itsas ezegunea da, eta ur gora uholde baso bat lortuz. Horiek ibaiari leku gehiago emango dio, eta horrekin batera lortuko dugu ur gehiago egotea hemen, eta biztanleriri gutxiago eragitea. 4 hektareako lautada bat berreskuratuko da. Ibaiak hazita datorrenean non zabaldu izango du, orain arte uholdeetan hartzen zituen lekuak kaltetu gabe. Horretarako, garai batean lurrak aprobetxatzeko egin ziren betelanak hustu egingo dira. Landaredi autoktonoa landatuko da, adibidez altzadia. Horrek bertako fauna espeziak babestuko ditu eta ibaiertzeko ekosistema berreskuratzen lagunduko du. Ibaia ez da uholdeen eragile bakarra Bakion, itsasoak ere badu zeresanik. Izan ere, ibaiaren ustubidea da itsasoa, baina itsas maila igo eta igo ari da. Hala, itsasaldi handietan, ibaiko urak eta itsasokoak talka egiten dute, eta ibaiko ura kale eta errepideetan pilatzen da. Eta hirugarren arrisku bat, bazegoen eta desente ikertu izan genuen, eta da uin fronte bat eratu egiten dela. Estepona ibaiari egin zitzaion kanalizazio trompeta formakoa hor bekaldean, eta hortik baretoia duenean olatuak reptatu egiten dira, nonbait errekaren gainean, eta irudi oso biziak eman zituen honek, suflariak, olatu eta zubien artean hartzen, baina hori litzateke hirugarren uholde arriskua, ezta? Konponbidea hemen ere naturan oinarritutakoa izango da, eta bi ur eremuak, ur gezarena eta ur gaziarena bereiziko ditu. Batez ere egin duena da, proiektua bi zatitan banatu behar izan, hau da, jakitea alde batean ur gazia egongo zela, itsas ezegune bat izango genuela, eta bestaldean guztiz ezberdina den ekosistema bat sortu behar dugula. Uholde baso bat eta bertan ja ur gazia ez da heltzen.
Bakiokoak urban klima proiektuan egin behar diren 41 ekimenen artean daude. Laster hasiko dira obrekin eta 2026ko udarako amaituta egotea espero da. Hemen sortuko diren padura eta ezegunea laborategi esperimentalak izango dira eta hurrengo uholdeak datozenean ikusiko dute hartutako neurriek zenbateraino lagundu duten klima aldaketaren ondorioei egokitzen. Nekazaritzak klimaren aldaketa arintzen lagundu dezake? Bai. Nekazaritza da klima aldaketaren ondorioak gehien pairatzen ari den sektoreetako bat, baina aldi berean ura arintzen lagundu dezake. Izan ere, nekazaritza jasangarriko jarduera batzuek areagotu egiten dute CO2 xurgatzeko landareek duten gaitasuna. Zuzeneko ereintzak, hau da, lurra aurrez landu gabe ereiteak, karbonoa modu eraginkorrean metatzea ahalbidetzen du, eta laboreak txandakatzeak ere, biodibertsitatea hobetzeaz gainera, lurrak karbonoa atxikitzeko duen gaitasuna handitzen du. Karbonoa xurgatzeko berariaz diseinatutako nekazaritza jarduerei karbono uzta esaten zaie. Mendiz inguratutako lautada zabal batean kokatuta dago Amurrioko Artomaina auzoa, Aiaraldean. Izen bereko txakolindegiko mahastiek 21 hektarea lur hartzen dituzte. Begi antzematen da ondo zaindutako mahastiak direla. Duela gutxi, haien txakolina egiteko prozesuak ingurumenean uzten duen aztarna neurtu dute. Aztik proposatu ziogun proiektu honetan non haiek zertifikatuko zuten ingurumen aldetik ondo egiten ari ginen adabez eta emaitza hain ona izatea sorpresa hona bat izan dabe. BRTA Aliantzako Azti Zentro Zientifiko eta Teknologikoan elikagai enpresek ekoizten dituzten produktuen ingurumen aztarna neurtzeko tresna bat sortu dute Enbairo Digital izenekoa. Tresnak hainbat aldagai hartzen ditu kontuan, besteak beste, ekoizpen prozesuek aldaketa klimatikoan izan dezaketen eragina. Neurtzeaz gain, eragina arintzeko gakoak ere ematen ditu. Enpresek datu batzuk sartu behar dituzte besterik ez. Haik dituzten datu, adibidez, uraren erabilia, elektrizitatea, ze motatako osagaiak behar dituzten haien produktua ekoizteko, ze motatako hondakinak egiten dituzten, prozesuan. Ardoaren kasua, Artomaina txakolinak erabili duelako eta horren ondorioz, nahi dute adibidez klima aldaketaren ebaluazio hori gitxitu edo asifikazio gitxitu eta orduan ikusi dugu botillaren pisua oso garrantzitsua dela. Artomainako txakolin mota guztien produkzio katea aztertu ondoren, ikusi dute apardun txakolinaren botila aldatuzkero, enpresaren ingurumen aztarna gutxitu egingo litzatekeela. Egungo botilak lodiak eta astunak dira, beraz, ekoizpen prozesuan lehengai gehiago behar dute eta berotegi efektuko gas gehiago sortzen dute fabrikazioan eta garraioan. Enbairo Digital tresnak ematen dituen emaitzen arabera, Enbairo Score etiketa bat edo beste jartzen zaie elikagai enpresetako produktuei. Etiketa horrek produktuak ingurumenean duen inpaktua adierazten du, 5 maila bereiziz. A etiketadun produktuak oso kalte txikia adierazten du. E mailak berriz, produktu horrek ingurumenean eragin handia duela esan nahi du. Etiketa ezartzeko orduan, produkzio kate osoa hartzen dute kontuan, kate begi bakoitzean 16 adierazle begiratuta. 16 inpaktu horiek ponderatu egin ditugu. Ikertzaile desberdinen elkarlanarekin esan dugu zein inpaktu daukan garrantzia handiagoa.
gure egunerokotasunean. 16 inpaktu horietan egon gilitzake hori, klima aldaketa eta horrek edukiko luke 22ko garrantzia. Etiketa bat edo bestea ezartzearen lehen helburua kontsumitzaileei informazioa ematea izan zen, baina orain enpresetan eragitea ere bilatzen da. Adibidez, ikusten baldin badugu, klimaren aldaketan eragin gehien daukan aspektua izango litzakela, adibidez, ontziratzea edo ontziaren materiala egin ditzakete proba desberdinak, proba teoriko desberdinak, eta orduan aukeratu beste material bat agian ingurugiro inpaktuan edo klimaren aldaketan inpaktu gutxiago daukana. Lan ikerketa honekin badakigu zein dan arazoa, orain badakigu nola konpondu aldugun. Honetara dedikatzen diren enpresaek alternatiba bat proposatzen badigute, gugatik enkantauz. Aztin elikagai enpresek aldaketa klimatikoan izan dezaketen eragina arintzeko tresna bat garatu duten moduan, BRTA Aliantzako beste zentro batean, Neikerreko teknikariak aldaketa klimatikoak sortu duen egoera berriari egokitzeko balizko estrategiekin ari dira. Neguko lozorrotik irten berritan, Arabar Errioxako mahastiak esnatu eta kimu berriak ernetzen ari dira. Udaberriaren hasiera sasoi kritikoa da inguru honetako mahastientzat, bapateko izozte batek erraz onda dezakeelako pizten ari den bizia. Betidanik izan da sasoi hau arriskutsu samarra, baina klimaren aldaketaren ondorioz egoerak okerrera egin du. Neikerreko teknikariak mahastiak egoera berrira hobeto egokitzeko entsegu bat egiten ari dira zenbait mahastitan. Podaren bidez, podaren atzerapenaren bidez, pixkat saiatu landarearen ziklo atzeratzen, horrela lortzen dugu adibidez izotzetaz babestea landarea, ze landarea oso sensiblea da lehenengo fasetan, eta behandu podatzen badezu, pixkat landarea behandu gomoitzen da, eta tarte hori, izotzadaren tarte hori udaberrin pixka salbatu egiten dezu. Bastidako sail honetan, azaroan hasi eta apirilaren bukaerara arte, 7 inausketa egin dituzte. Hau da, landareetako batzuk, oraindik hostoa zeukatela inausi zituzten, beste batzuk ordea, apirilaren bukaeran inausteko zeuden. Batzuei zein besteei jarraipena egiten zaie. Aldiro, mahastira etorri eta landare bakoitzaren garapenari buruzko datuak biltzen dituzte. Duen itxuraren arabera, ernamuin bakoitzari balio bat ematen diote eta konparatu egiten dituzte, ea inausketa aldien artean alderik badagoen. Gure hipotesia zan hasieratik, ea ziklo bukaerare atzeratzen den, eta ikusi dugu apur bat atzeratzen dela. Eta azkeneko apirileko inausketa horiek adibidez, grado gutxi ematen dute biltzeko garaien, eta zidez apur bat handiagoa, hori bodegak hori bilatzen dutela baita, eta orduan alderratik interesantea da, eta gaina ikusi dugu produzio aldetik ere ez duela galtzen. Beraz, berandu inausteak balio dezake, Arabar Errioxan klimaren aldaketak eragindako egoerara egokitzeko. Dena den, ezinezkoa da bertan dauden mahasti guztietan neurri hori ezartzea. Izan ere, 14.500 mahasti baino gehiago daude landatuta, 13.100 hektareatan banatuta. Hortaz, izotz arrisku handiena duten sailetarako izan daiteke egokia, mahasti guztiak ezin direlako batera inausi. Klimaren aldaketara egokitzea edo klimaren aldaketa arintzeko neurriak hartzea, aukera desberdinak dira, baina egungo eta etorkizuneko errealitateei erantzuteko beharrezkoak izango dira biak ala biak. Joan, baino lehen, aste honetan Bilboko Euskalduna jauregian izandako hitzordu baten berri eman nahi dizuegu. Baik, adimen artifizialeko Euskal Zentroak antolatuta, eremu horretako aditu eta profesionalak, enpresa ikerketa zentro eta administrazio publikoko ordezkariekin bildu dira.
Helburua, Euskal Autonomia Erkidegoan adimen artifizialaren implementazioa bultzatzea. Garatzen ari diren adimen artifizialeko aplikazioen erakusleioa izan da Apply jardunaldia. Nazioarteko adituek adimen artifizialaren inguruan dauden azken joerak azaldu dituzte, eta bere erabilera eraginkorra izateko jarraitu behar diren estrategiei buruz mintzatu dira. Teknopolisen aurrerantzean ere arlo honetan ematen ari diren eta emango diren urratsak erakusten jarraituko dugu. Eta jakin minez gerturatuko gara adimen artifizialaren laguntzaz arrakasta lortu duten inguruko enpresa eta ikerketa zentroetara. Datorren asterarte, agur!